Protokoloak nork bere kaxa interpretatu ditzala, gurasoekin praktikatzen dut nik distantzia soziala. Haize gogoa nikak izkira, batzu gainetik entzeko, txampai bokia irekitzen du, positibo bakoitzeko. Zintzetasian tatizapata, momentu deserosoa. Online klasei bukatu ziren, disiplina arazoa. Baina hobeto non nago. Klasean zenbat esplikazio, denbora pasatzen dela. Online etxera lana bidali, eta mota daitezela. Dena egi borroia, ez ez duen ura, etxea etos dadila. Unen geniali kalendatzani, eretetzen urrazia. Aste betean superatu du, hogei urtez ikasia. Dena bertxatxara, egizu barra. Dena bertxatxara, egizu barra. Hello Kittyren pijaman lana, Ziotan eskema, amaikagane klasean orain, gure aldarrikapena. Nik pandemia gustuko aldu, naiz ez gustatu inorri. Hasi zenetik ikuskaria, ez da sekula etorri. Dena bertxatxara, egizu barra. Dena bertxatxara,
musuko zale borrokatua, momentu zira izterriru. Guzti gaude zertrekioa, asko nabarmentzen digu. Dena retxatxa, egizu barra. Dena retxatxa, egizu barra. Kostalidea, nahiz konturatu, zaparratuela harra. Txinguriko kabila gau, ederra dago zaharra. Gaixoak dira sufrimendua, zein erroreka txarra. Inoiz gazteroek oraintxe dago, umorearen beharra. Denak datxatxa, egizu parra.